Eta bai interesgarria iruditzen zitzaigula behintzat, ba, bueno, guk eskuartan ditugun datuak, guk ezagutzen ditugun datuak, ba, zuei ere ezagutaraztea. Guk ez gara adituak. Datuak ehuneko ehunean egia dira? Ez. Ja, hori ja, gezur bat izango da. Datuak ez dira ehuneko ehunean egia, baina behintzat bai ematen digute argazki bat edo errealitatearen irudi bat. Eta, ba, gustatu gurintzai guke, zuekin errealitate hori konpartitzea. Besterik gabe, hori xe da, gorko saio honen helburua. Begira, hau da, Euskal Herria eta Euskal Herriari buruz hitz egiten dugunean, euskarari buruz noski zazpi probintzietaz ari gara. Eta hor, hori zituzten dezuen, 125,7 elebidunak jartzen du. Elebidunak zer esan nahi du? Hau da, euskara eta beste hizkuntza, gaztelera edo frantsesa dakitela. Berdez ikusten dezuen hori, elebidun hartzailea. Zer esan nahi dute? Euskaldun berriak edo ikasi dutenak. Gehiago, gutxiago, bueno, hor da biltzanak. Eta euneko hiru gehia, ia, ba, ez daki euskararik. Hauek inkesta bidez egina dira. Datu hauek, esaten dizut, ez dira euneko hon, zira garriak. Euskaldunak, hau da, euskara dakitenak, 2006ko datuen arabera, ia euneko 50. Ia euneko 50 dira. Ia euskalduna euneko 18,5. Noski, datu hauetan bilakaera ikusiko dugu. Bilakaera da evoluzio, ez? Gauza bada momentu batean zer, baina nondik gatoz, nora goaz? Ba, behitu. Berdea, beko berde hori da euskaldun berriak esan dezagun. Euskaldun berrien kopurua. Euskaldun berrien kopurua hortxe mantentzen da. Euneko 17-18 horretan. Erdaldun dutxa, hau da, euskeraz etzekitenak poliki-poliki gutxitzen ari dira. Bereziki, ba, Zumarra gaurretxun, eskoletan, ba, derrigorrezko bigarren hezkuntza osoa D ereduan ikasten delako. Eta naiz eta ez erabili guztiek ezagutzen dute euskara, gaur egun. Hiru ikastetxeetan. Eta, euskaldunen kopurua hortaz, ba, gorduntua. Gorduntua, poliki-poliki. Kalen erketa, jakiteko, nola egiten dan, kalen erketa, bi persona, beti, sistematikoki, laburtez behin, egun, eta ordu, berdinetan, batatzen dira, kale berdinetatik, eta entzuten duten apuntatzen duten. Bi hauek euskera, taktak. Bi hauek berdera, taktak. Horrela hartzen da, datu hori. Eta datu hori ikusten dute, 2006ko neurketak, ba, 100 elkarrizketetatik, 19 zirela euskera. Eneko gehia, buruan ekitzeko, eneko gehia. Gora edo bera. Ba, ez da gizien zen zuen impresioa, baina datu diote bera egin duela. Begira ze kuriosoa. 2001, 2005, 2009, bi persona joan dira egun eta ordu berdinetan, kale berdinetatik entzuten dutena apuntatzen. Eta 2001 eta 2005 kontziditu egiten du. Eta 2009 pixka bat jetxi da, beraz. Naiz eta inkesta bat izan, edo neurketa bat izan, nahiko datu, bueno, koinzidentzia ondia ematen du bestela, eta badirudi fiabilitatea behintzat badutela, gehiago edo gutxiago. Euskararen erabilera jetxi dela, zenbatek esango zenukete? Zuk, bai, zuk. Hala ere, orain ikusiko dugu zuek eta gu mugitzen garela normalean eremu euskaldunenetan. Ibiltzen garela. Hortaz, duen impresio izan daiteke, jo, baina ben gehiago erabiltzen da. Jo, baina ben gehiago entzuten dut. Baina, bueno, hau herri osoko datu dira, Zumarra bat horretxuko herri osoko datu. Begira, gauza bada herri osoko datuak eta beste bada erdigunekoa. Erdigunea da errekaren bi aldea, bale? Erdiguneko datuak altuagoak dira. Altuagoa da Zumarragako Solarrize, Zumarrago Kasa, Legazpi, Segundinos Nahoraren Buelta, Labeaga eta Urretxiko Aldapako datuak, ba, Eitza, Leturia eta beste egitakoa baino. Zergatik uste dezue dala hori horrela?
Erdigunea zerrati da eskaldun hau. Botarra barrio da zarritzilako, eh? Baina, dendak eta... Eta jende hau mekin da eta lehutia. Dano... Dano dako zure arrazoi. Urbanistikoki, eta hori da pixka bat, eta aneleka aipatzen zona, egia da urbanistikoki, begira, Zumarraga, 1950 urtean, 4.000 biztanle zituen. Eta 1967 edo 12.000-era pasa zen. Claro, 50-etik, osea 4.000-tik 12.000-era hirukoiztu zen 20 urteetan. Eta noski guztiak ez ziren 4.000-tik etorri. Orduan, Zumarraga urbanistikoki 1860-an zen. Kalebarrendik eitzara zijoan, ba bueno, Piedad edo Bidezar kalea, bi hoiek. Eta ondoren trenaren etorrerarekin 1860-an egin zen kale berria, Segundinos Naolakoa. Eta kasualidadea ez da izango, kale hori izatea euskara gehien entzuten dena agian, etorkinak ere, ba bueno, bai badaude noski, baina etorkinak gehiago egon dira auzoetan. Hortaz, erdiguneko datuak, erdigunea eremu euskaldunagoa da, periferia da. Horren ondorioz, ba, zuen datuak ez dakit nolakoak diren, baina kale neurketako datuen arabera, Gernika iparraldera ibilbidean euskara gehiago entzuten da, ehuneko 25, hau da, lau elkarrizketatik bat euskara entzuten da, Segundinos Naolan berriz, ehuneko 20, ez, Zumarragatik, Leturiatarren plazan ehuneko 5, eta eitzan ehuneko 8. 2009ko kale neurketaren datuen arabera, aurrak ehuneko 30, gazteak ehuneko 15, helduak ehuneko 17, eta adinekoak ehuneko 8. Hortaz, aurra dira gehien, euskara gehien erabiltzen dutenak, helduak ondoren, gazteak atzetik, eta adinekoak euskara gutxien erabiltzen dutenak. Normalean ordena izaten da aipatzen dena, aurrak, gazteak, helduak eta zaharrak. Baina Zumarra gaurretsun azkenen urketaren arabera hori aldatu da. Aldatu da eta helduek, gazteek, baina gehiago erabiltzen omen dute. Horrek esan nahi du bereziki gazteen artean dagoela erabilera jeitsierarik handiena. Ezagutzatik erabilerarako helduak da. Helduak, barkatu, helduak 25 urtetik gora. Ia hemen gaztetxe, helduak baina gehiago badago, Xabi. Bueno, pentsatzen dut, asteko egunaren arabera, larun bat goiz aukeratu duzue? Bai. Zen bat egin larun bat goiza? Bueno, azoka ez da. Azoka egunak alde batetik jendea hurbiltzen du, baina baita baserritarrak ere. Eta oraindik Zumarra gaurretsun, ba bueno, baserri eremuan euskararen transmisioa ez da eten. Ez da izan kaldean bezala, ba generazio batzuk beste euskaldunak izan erabiltzeari utzi ziotela, baserri eremuan jarraitzen da. Eta larun bat goizetan baita ere etortzen dira inguruko herrietatik. Eta Zumarra gaurretsuren inguruko herrietan euskara gehiago erabiltzen da Zumarra gaurretsun baino. Bai Legazpin, bai Azkoitia-Azpeitin, gehienean Ezkio itsaso dabili, aginatik edortzen dira. Beraz, larun bat goizak entzen badugu euskararen erabilera 16,8 inguruan kokatzen da. Beraz, gure bataz besteko ehuneko 19 hori pixkaten gainosoa da. Zeren larun bat goizak puztu egiten du. Agian errealagoa da esatea 1917 badala Zumarra gaurretsuko kaletan entzuten den euskera. Ja ez da 19. Ja 17 izango da. Ez dago ezberdintasun nabarmenik gizon da emakumen artean, erabilerari dagokionez. Hortaz ez dugu jarri, Eta bilakaeran ere puntu baten gora bera dabil, batzutan gora batzutan bera. Ez dago, neske gehiago erabiltzen dute mutile baino. Alare, zuen impresioa zein da, nesek ala mutile gehiago. Bez, ez dago erantzun. Ba, datuen arabera ere ez dago, ez da esanguratsua. Ez da esanguratsua datu hori. Bada esanguratsua goa,
bada esanguratsuagoa aurrak inguruan daudenean entzuten den euskera eta aurrak inguruan ez daudenean entzuten dena. Aurra inguruan badaude, 10 elkarrizketetatik 3tan euskera egiten da. Hau da, umeekin euskeraz egiten da, baina umea hemen badago, ondokoarekin euskeraz gehiago egiten da, umerik ez badago. 20%a da umearen presentziak eragiten duena erabilera. Hau da, gu badakigu, ez da, umeekin beti euskeraz. Ba, horrek eragiten du erabileran 20%-era igotzea. Baina aurrik ez badago, Zumarra Gaurretxiko kaleetan entzuten den euskera, datuen arabera, 8%-koa da. Beraz, gure 16% hori, gure 17% hori aipatzen genuena astegunetan, aurrik ez badago 8%-ra jaisten da. Beraz, 16% hori ere ez dakigu noaino den erreala. Erreala, agian, errealagoa 8% hori da, umerik ez badago, adin berekoen artean 8% dela. Euskararen erabilera. Begira, aurrak tartean daudenean hori kalean urketa egiten dutenek ebaluatzen dute. Aurrak aurren artean 90%-ak euskaraz egiten du. Hau da, 10-7 erderaz egiten duen. Aurren artean. Gurasoek aurrei hor da erabilera gehien ematen dana. 95%-ra igotzen da. Erabilera. Bestela, gurasoak aurrari euskeraz, baina gero gurasoen artean 16,9%-a koinziditzen du beste datuarekin, 17% horrekin. Eta aurrik ez badago 18%-koa da. Hau da, berez Zumarraga Gaurretxiko datuen arabera 18%-koa da aurrik ez badago euskararen erabilera kalean. Zer ez dizu, Jebi Xamarra? Zumarraga Gaurretxiren antzekotasun batzuk, horregatik sartu dugu. Eta Gipuzkoakoa. Fikatzen batzarete Gipuzkoaren pare gaude ezagutzen, baina erabilera morea da. Eta erabilera hori da 19%-koa, 19%-koa. Erdian dagoena da, kalkulo matematiko baten arabera posible ikusten dena. Hau da, bi euskaldun elkartzen badira, suposatuz euskeraz egingo dutela, Zumarragan esaten badugu erdiak ez dakila euskera, orduan konbersazioen erdia ezinezkoa da euskeraz izatea. Orduan, bataz besteko hori aterata euskeraren erabilera Zumarragan eta ematen dena oso antzekoa dira. Ikusten badezu Legazpian altuagoa da, Pasaian baxuagoa eta Gipuzkoan altuagoa Zumarraga Gaurretxun baino.